Ni Larritz Naola naiz, zitzailea naiz eta proiektuaren egileetako bat naiz. Donostiko Haur Parkeak behatzen hasi ginen eta ohartu ginen orokorrean nahiko antzekoak zirela eta denak izan direla eraikia edo ia denak helduen nahietatik, ez? Eta orduan erabaki genuen parte hartze prozesu bat egitea. Horrelako prozesuek aukera ematen dutelako haurren nahi eta behar horiek identifikatu, ideia desberdinak batu eta diseinu orokor bat edo ateratzeko. Azpimarratuko genuke proiektuaren helburuetako bat dela haurrei hirian bertan askatasunez eta naturarekiko kontaktu zuzenean bizitzeko aukera eskaintzea, ez? Ni Idoia Moreno naiz eta arkitektura ikasiet. Larritzekin batera proiektuaren sortzailea gera eta orain proiektuaren gidaritzapena eramaten dugu. Egunero pasatzen ginen bertatik eta beti itxita ikusten genuen. Azkenean da lursail bat jabetza publikoa duena eta ikusten genuen zerbait egin behar genuela hori auzora irekitzeko eta auzotarrona egiteko. Gero gainera pixkat informatzen hasi ginen eta ikusi genuen Donostiko Tranbia konpainiak baduela proiektu bat ekipamendu handitzeko eta orduan bere plan berezian proposatzen du bertan parke bat egiteko. Orduan oso aukera ona ikusten genuen bertan proiektua egitea. Parte hartzea 3 astez osatuta dago eta 4 hezitzailean gara bertan lanen eta Zurriola ikastolako aurrekin indeu, 300 aurrek hartu dute parte. Aurrenengo astean Amalur izeneko pertsonaia bat sortu genuen eta astero eskutitz bat edo oharrak bialtzen zizkigun. Aurrenengo astean eskutitzarekin batea parkean inguruan, parke egin nahi den zelaian ohar batzuk jarri zituen eta talde bakoitza kolore bat zekan. Ohar bakoitzakin frogan bat egin bertzen aurrak eta froga horiekin material ezberdina lortzen zuen. Eta elkarren artean partekatu intzuten material desberdin hori. Bigarren hastian ingenuna da Amalurrek bigarren gutun bat bidali zigun eta horren bidez ingenuna da lehenengo hastian talde guztiak lortu zuten materialakin umiak ze buruan zituzten ideiak, parkeako ideiak diseinatzea. Orduan lehenengo ingenuen marrazki bidez, banaka marrazki bat inbertzuten bakoitzak, eta gero talde guztiak marrazkitan botatako ideiakin maketa bat sortu berri izan zuten guk emandako material ezberdinez. Hirugarren saioan jaso genituen Amalurren 3 ohar, lehenengoan esaten zigun talde bakoitzeko oihaltzati bat banatuko zula eta horrekin hitz bat sortu behar zuten. Hitza zen sorleku, parkearen izena, hurrengo harrean esaten zuen orain arte jasotako ideia guztiak maketa batean zegoela, orduan maketa aurkeztu genuen aurrei, eta gero 3. oharrean parkeko belardian ze jolasetara jolastu zitekeen, eta gure proposamena izan zen paratxutarekin jolastea, eta horretarako paratxuta eraman genuen saioetara eta paratxutarekin egon ginen jolasten. Egia esan ikusten dugu parke dinamiko bat bezala. Urteetan zehar aldatuko dena. Sorleku izena jarri genio pixka sortzen eta beti aberritzen ari den parke bat proposatzen dugulako. Parkea berez parte hartze prozesuan eginda dago, gaurrengo erabiltzaileentzat eta beraien beharrentzako egongo delako. Orduan urteetan zehar erabiltzaile ezberdinak etorriko dira, denbora, garai berriak eta denboran aldatzen joan beharko den parke bat bezala ikusten dugu, erabiltzaile egokitzen.